Nafarroako gobernuaren hezkuntza departamentua da Iruñeko haurreskolen hizkuntza eredu banaketa onartzeko eskumena duena. Beraiek zuzenean kudeatzen dituen haurreskoletan, proportzioan Iruñeko udalak eskaintzen dituenak baino euskara plaza gutxiago dauzkate. Eta horretaz gain, ez dute euskarazko murgiltzerik eskaintzen. Hori gutxi balitz, Iruñeko udalaren haurreskolen banaketa, proposamen euskarafoboari oniritzia eman izan dio orain arte. Nafarroako gobernuarentzat gaztelaniazko murgiltzea zilegia da, euskarazkoa ez, hori segregatzailea omen da. 10 gaztelaniazko murgiltze eredu dauden bitartean bakarra dago euskeraz. Estrategia garbia da, euskararen transmisioa oztopatzea bizikidetza eredu edo eredu misto batzuk jarrita. Iruindarrok ezin dugu gutxiespen hori onartu. Bizikidetza eredu bakarra euskarazko murgiltze eredua da. Horrek bakarrik ahalbidetzen baitu Nafarroako bi hizkuntzak menperatzea. Euskara gure eskubidea da eta babesa behar du. Eta beste gauzen artean murgiltzea beharrezkoa da. Talde parlamentariei eta gobernuari mespretxu hau ez onartzea exigitzen diegu. Lezkairuko eta Mendebaldeako haurreskola berriak euskarazko murgiltzean nahi ditugu.